Arratsaldeon, Zallako haurrak, zer moduz zauden ondo ez da? Poz-pozik gatoz, zerri zoragarri honetara. Ederki pasatuko dugu elkarrekin lagunok. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Ai, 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 kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, zezena. Egin dantza, egin irri, hemen dator txirri! Hazen nolakoa baina arratsaldeon denoi zaila! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri! Hau leku zoragarria zaila! Aspalditik lortua du goreneko herri maila! Gaiz! Atención, atención! Listo dago txiribiton! Kaixo txiribiton! Txiribito! Ajarideki! Haupa lagunok, arratsaldeon! Zer moduz zaudete? Zer moduz zaudete? Ederki, baizue, ni azokatik nator, bai, ara. Baserriko produktu freskoak erosi ditut. Beira, sagarrak, tomateak, berakatzak, eta izue, goxoki gozoak. Nahi dituzue? Seguru? Barrapatu, Ia ba, tori! Ia ba, bendikan hartu, Eta hemen ere adi, iepa! Ederki, aize lagunok hau da festa eta giroa, beroa, ederki pasatuko du elkarrekin, seguru? Aien, Aizue hau hotza bat batean ez da? Eta zein liuntasuna? Honek beldurra ematen du? Kaixo, Elizabeta. Iritsi da zure maitalea, Drakula kontea. Ai, bala! Drakula kontea? Baina,
Baina non dago, zuek ikusi duzue? Non sartu da Dracula maltzur hori, ez dut ikusten? Ba, ergelkariak, hemen ez dago ez Dracula, ez Krapula eta ez inor. Katxa. Ni naiz. Elisabetta. Denbora ozeanoak gurutzatu ditut, berriro ere zurekin elkartzeko. Zer, Pepito, berriro ere vampiru jolasetan? Elisabetta! Zer! Ez alizut beldurrik ematen. Beldurra? Beldurra ez, pena ematen didazu, Pepito, pena! Eta txatxukeriatan asteagatik gaur, berakatz zopa afalduko duzu, motolo! Etorri onera! Berakatza ez, mesedez, berakatza ez, nazka ematen dit. Ni vampiro beldurgarria naiz. Vampiru, etorri onera! Zer moduz? Nola esan duzue, ondo? Ondo triste bat vigiliako ondo? Aizue, gurekin gutxienez ondo egon behar da, Edo bestela, ondo, Ez da txiribiton? Zer dio txiribiton? 3 voluntario behar dituzuela? Bai ba, lehiaketa jator, autoktono primigenioa antolatu diegu. Irrintzi lehiaketa! Irrintzi lehiaketa? Bueno, haze gauza celebrea benetan. Kontxo, ideia ez dago gaizki. Baina, tira, zeintzu izango dira hona etorriko diren 3 voluntario horiek? Ja, 3 bakarrik, 3 bakarrik, Ja, bat! 3 bakarrik ziren, sentitzen dugu, Ja, bada? Ja, birri. Nire lehiaketa, listo! Horen, zer egin behar dute gure lehiakide prestuek? Ba, noski, irrintzi. Adibidez. Edo biztela horrela. Edo bestela... Tira, askida. Denok dakigu zer den irrintzia. Baina, orain, jakin dezagun, nola izena duen neska politonek. Nola duz izena? Ozenago? Andrea. Eta birikak nola ekarri dituzu, aizez karagatuak? Bai. Ea ba, bota irrintzia! Irrin bota du eta itzia geroko utzi du. Oso ondo! Ja, eta morroska honek, nola du izena? Maria Bernarda? Nola? Mireia! Teodora? Zan bere saltua moezik?
Mireia, garbi esan du berak. No eski, aizu, Mireia, zuk buskarrak potentea botatzen dituzu. Gureak egin du, maizu, irrintzea potentziaz bota behar dira, Aurrera irrintzia! Bota! Anabi, irrintzia! Beste gizu irrintzia? Oi. Bat-bateko itzulpena egin beharko diot. Nola duzu izena? Amaia. Amaia? Amaia, bukaera alegia. Zenbat urte dituzu? Lau. Beraz. Eta, badakizu irrintzia botatzen? Eska, txiribitonek, tiranosaurionek, irrintzi, txiribiton darra nahi du. Beraz, saietu zaitez. Daditailu. Aizue, barkatu esatea. Zue pelota kuadrilla bat zarete. Baina irrintziak, desastre. Hau, ez da, irrintzia ez ezer. Esateko dan tirolesak emate duzu. Non da esentzia? Zer esango lukeo, eta izazamatuak, Berri, Sí. Ospa. Eta hori aldadena, Mirri, xurra izgero, mortel, xurra. Beira, herri guztia matxinatu egin zaigu guka. Fastidiase. Eta orain ze egingo diaguk, ze? Bersotan hasi, eo, ze? Ara, txirri, ieriaiz beraia bezala pelotarena egiten ez da beti bezala. Mani ere beti bezala, adarra jotzen, txantxa egiten. Eta orain konpentsatzeko, abesti martxosoa egingo diagu. Katxurri, miliputxi. Katxurri, miliputxi, katxurri, milipam. Katxurri, miliputxi, katxurri, milipam. Katxori la camora, xubani morila. Katxurri, miliputxi, katxurri, milipam. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita mu. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita mu. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipam. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipam. Coco la bicholo no lo purica la momo muchaca la cabera tuta coco rocucha cha cha cha. Coco la bicholo no lo purica la momo muchaca la cabera tuta coco rocucha. Coco la micholo no lo purica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucucha cha cha cha. Coco la micholo no lo purica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucucha. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri, milipuchi, cachurri, milipa.
This is funky. This rhythm just makes me high. I'm like a junkie. I could dance all night. Like you're rocking the floor. Shaking the floor. Popping like you're popping a cork. Don't stop, don't stop. Shake it like you're making me choke. Rocking like you're breaking a code. Drop it till you're taking a load. I could dance all night. Baby, every week hanging out with the different girls sitting next to me. Cause I'm not up to settle down right now. I gotta be free. Some of y'all fellas might be jealous, but y'all know that don't faze me. I just popped the car to tip my hat. Turn my back on the ones that hated me. Never going home alone. She follows me, you know it's on. She gets the page and not to say on the phone. Never that. I better know I won't be around for long. To all you haters, I got something to say. What's that? You can hit it, throw it away. Picture that. Stop hating, wishing, waiting, anticipating for my need to fade. Hey lady, hey fellas, you know who you're doing good 'cause they jealous. You lady chicken sure I go get it. Pop that color, don't let 'em sweat ya. Pop, hey lady, hey fellas, you know who you're doing good 'cause they jealous. You lady chicken sure I go get it. Pop that color, don't let 'em sweat ya. Pop. Kaixo! Hola! Arratsaldeon! Aizu ez aldidazue ganorazko ongi etorria egin behar. Ara! Oi! Doña Muño fundamentuz agurtzeko nire leloa oiukatu behar duzue. Badakizue? Aupa Logroño eta biba Doña Muño. Ea nola egiten duzuen. Aupa Logroño! Nola? Oso ondo! Gora edukazioa eta gora protokoloa. Aupa Logroño eta... Aupa Logroño eta... Aupa Logroño eta biba Doña Muño. Ai. Aupa lagunok! Aizu badakizue gure lehiaketa mundiala antolatzeko, behar dugu Felipe, goxokiak, eta noski gure partaidea, gure protagonistak beraz, zozketari ekingo diogu, jaba. Ea lan pixka bat egiten dugu. Ederki bat zozketari ekingo diogu, eta hemendikan bi izen aterako ditugu. Ia balenengoa zein dugun. Eta kontuz Pepitxo eta gina inorrei sartu gabe. Isiltasuna mesedez. Izar Martin! Aupa, bote! Kontuz burua utzi gabe, torrienea! Aupa, Izar! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Jesus, bote, laupa txara, zela sai! Arratsaldeon! Zer moza, ondo? Ondo, Ze ikastolatara joatezea zu, Izar? bat, Ikastolara bai? Nola izena du ikastolak? Ez dakizu? Mariz, Ze kursotan? bulgarrena. Bosgarrena, ederki ba, Izar, animo eta txaula beretzako! Garesti saltzen ditu hitzak Izarrek. Ondo. Ikustagun norden bigarren partaidea. Jon Rivero.
Zatoz ona mutiko, zatoz nere kapazpira, zer moduz? Ondo, Ondo, zenbat urte dituzu? 7. 7, eta bizikleta eramateko asmoz? Bai. Primeran, motel, primera. Ederki bi protagonistak ezagutzen ditugu eta ondoren lehiaketa mundiala ikusteko aukera izango duzue. Gero arte, aio! Kusaldu zuen nire pusika polita. Barrutik, kanpotik baino politagoa, gozokiz betea dagoelako. Stop, Txiribiton. Markasak baina, jolakalariak pusika lehertu alizateko, hainbat arau eta baldintza bete behar ditik. Esate baterako, jokalariak 100 kilo baino gutxiago pisatu behar dik. Eta gainera, izan behar dik, guapoa, argia, graziosoa, eta moñoñoa. Beraz, nork lehertaraziko du pusika ederrori? Nork? Mir! Horixe! Riau! Neronek puskatuko du pusika eta gozoki guztiak niretzat izango dira. Txiribiton, inbidia zikina. Txiribiton, estali begiak. Jopelaz, kasiano ematen diat. Edo fantomas. Ez, Txiribiton, ez diat etxerik usten, Begira. Aski da! Mirrita Txiribiton, aski da! Baina, bere basatiak dirudizue. Zer da hau? Zer den hau, nire pusika lehertu nahi diat, eta babori honek ez zigusten. Elkarrizartako kaibilezkero, zuen kaskezurra bakarrik apurtuko duzue. Entzun ondo, begira. Pusika ondo apurtzeko, teknika pixka bat erabiltzea bestelik ez da behar. Begira. Txirri babolioa, nire pusika lertu duk, eta gainera, barruko gozokiak desagertuen dituk. Barkatu barrabaskeria, baina nik lagundu besterik genuen, Mirrita Txiribiton? Hago izilik, txakurrak baino arriskutsua guaixeta. Bai, eta ze txakur, dobermana ala buldoga. Txakur guztiak. Gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kreskitin, la roxa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak, handiak. denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten. Ameriketan,
Italian, wow, wow, wow. Txina handian, Wan, wan, wan. Eta Euskal Herrian, sau, sau, sau. txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zen hiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zen hiri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, Kreskitin, La Rosata Krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak handiak. denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi bat dute askar irten. Ameriketan, Wof, wof, wof. Italian, vau, vau, vau. Txina handian, wan, wan, wan. Eta Euskal Herrian, sau, sau, sau. txakur guztiak ez dira berdinak. ¡Aupa laguno! Kontxo, Pepillo. Ara, piura horrekin eta taletagin horiekin, edozein beldurtzen duzu izan ere gure lehenengo partaidea beldurtuta etxera joan daizue. Baina... Ui. Ara baino lasai, ze bera, hau da, Izar Martin ordezkatzeko, hementxe daukagu, Xavier Santiago. Berak 6 urte dauzka, nineti ikastolara dijoa, atletikeko gurpegi asko miresten du, eta hunditan, ojo, astronauta izan nahi du, momentuz, txalo aberetzako! Primeran, eta norrote da nere aldamendean dudan vampiro txiki hau. Baizue, Jon Rivero, 7 urte, Bilbotarra. Kartetan jokatzea ikaragarri gustatzen omen zaio batez ere, eskoban, erratzean, nojan pasatzen ditu oporrak, King Kong da bere pelikula favoritoa, amama ikaragarri maite omen du, eta beraz, bai amama eta bai gurasoak, agurtu nahi ditu. Txalo aztezin hau, beretzako. Oso ondo, eta inoiz beldurtzen etzaiguna gure Felipe da, ia nun dagoen? Hori da, Felipe! Hementxe bat, hor pixkanaka, gure Felipe! Ederki ba, Xavier, zure txanda da. Oso ondo, zure postuan kokatu zea, primeran zaude, gogoratu banaka tximiniatik sartu behar dituzula. Ba, bat bita hiru, animo! Venga, Xavier! Aupa, bote, lau dintarra! Iaupa! Lasai, Ai, tximiniatik, Venga, Ui! Xavier! Ia punteria hori, hemen! Ba! Horrela bai, oso ondaitzea! Ia bau! Ai! Animo, Xavier! Ia ba! Ai! Ongi zuaz, lasai hartuta! Ai! Ia bau! Primeran! Animo, Xavier! Ai! Azken aurrena! Ai! Bizuaz, Eta bi azkenean, ederki, Xavier! Zure txanda bukatu da, primeran induzu! Ederki ba, Xavierren txanda bukatu da, eta orain Joren txanda da. Badakizu nola egin behar den, erresa da, beraz lasai hartu, eta animo, hasi nahi duzunean! Venga, Jo! Ia bai, Jo! Ai! Ez da erresa, Bai! Ia bau! Ia ba! Ai! Animo, Jon! Hiru! Primera naizea! Oso ondo! Ai! Ia sartu da! Ja bau! Ui, bosoaz oso ondo, Jon? Bikain! Zazpi! Jesus Motel eta... Zortzi! Primeran! Ederki ba, lehiaketa bukatu da! Launok hau diferentzia puntuaketan! Ederki ba, Xavier pizkatu guri jarri omen da, baina, bueno, ikus dezagun, berak bi sartu ditu eta Jone berriz 8, beraz, gure gaurko irabazlea, Jondu, zorionak! Primeran! Ederki ba, Xavierrentzako
compact disc reproduktorea hau daukagu zoriona beretzako. Tatxaloak! Primeran eta Jon Rivero, trikitraka trikitroneko vampiro berriaren zat, bizikleta ikaragarri dotore hau eta zuen txalaparta, sonoro ikaragarri hau beretzako, haze txaloa. Oso ondo eta bain opari guztia disfrutatzea goaz, gero arte laguna kaio! Eta aizue zuen herri honetan artista asko aldago? Eta eskulanak egitea gustatzen zaizue? Margotzea? Plastilinekin jolastea, bai ala bai? Bueno, baino... A ver... Kontu zibili behar duzue, Ze badakizue plastilina eta marriko gorria, marroia, urdina... Zikin amaituko duzue? Beraz, hemendik aurrera, debekatua dago eskulanak egitea. Prohibido! Bai, prohibido! Aupa Logroño, eta? Aupa Logroño, eta? Prohibido, prohibido! Bai, prohibido! Txiribiton, notizia txarra zeukea diretzat. Eusko Janaritzak, entzun ondo, Eusko Janaritzak hamburguesa erraldoiak debekatu egin ditik. Txistorra guztiak konfiskatu eta pizzak legez kanpo jarri ditik. Beraz, hemendik aurrera, zukuak hartu beharko dituk, Txiribiton. Todo turmixa. Osakidetzak homologatutako turmixa. Txiribiton, zorte hon eta osasuna. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. You ain't gonna... Txiribiton! Ara! Eskerrik asko, justu behar nuena, zuku freskoa. Ai, eskerrik asko. Chiribiton. Eskerrik asko, tabernari bikaina zara.
Zer, Txiliton? Zuku dieta gaixo jarria bola zer? Ai. Ara, Txiliton, isilik geratzen baiz, nire honek prestatuko diat indabala piko kada sakramentu guztiekin. Ai, txiribiton, astakilo aiz. Astakilo bikoitza. Astoa eta astotxoa. Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Arre, astotxo, biertolosarako, Etzi iruñerako, handik zer ekarriko, txapatata gerriko, norentzako, txiribitonentzako. Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Logroño, baina ni naiz Doña Moño. Aizue, mendira igotzea gustatzea altzaizue. Eta gailurrak zapaltzea. Eta zelaietan txilipurdika ibiltzea. Eta putzuetan saltoka jolastea. Bagaizki! Oso gaizki! Lokatzez beteta amaituko duzue. Beraz, hemendik aurrera zikina etortzen dena ez da geltokira sartuko. Hor konpon Logroño, ni naiz Doña Moño. Debekatuta. Zikinak ez zarete ona sartuko. Debekatuta. Oso gaizki. Aupa Logroño. Eta viva Doña Moño.
duzute zer entzuten? Ze modu zaudete? Ui, traste hauengatik izango da. Ea oraingoan, ze modu zaudete? Bale. Ez dago garras egin beharrik. Birika horiek, Jesus. Beno, garbitu ondo belarria, astera doa, Doña Moño irratia. Ara, lokutere prestuak behar ditut. Itxura honekoak, garbiak, edukatuak, eta batez ere zorrotzak, oso zorrotzak. Dama agurgarria, aldez aurretik, mil esker zure saiora gonbidatu gaituzulako. Zorionak! Senyora, zu jakingo duzu, xertan xabiltzan. Doluminak. Hiru hautagaitzarete, eta nik lokutore bakarra behar dut. Lasai, eskeskatu. Ziribiton eta biok bakarra bezala kontatzen dugu. Pareja de hecho. Baina mirri zertan ari haiz? Eusko Jaurlaritzak dio, lanpostuan segurantzia garrantzia handiko kontua dela, beraz? Bueno, bale. Hasi egin gora. Elkarrizketa proba egingo dugu oraintxe. Txirri nahi duzunean. Nik, oizko humiltasun eta apaltasunez, persona prestua elkarrizketatuko dut. Gizaki ederra, polita, jakituna, Doña Moño! Oso ondo, Txirri, oso ondo. Oso gustu ona daukazu, bai. Lehenengo galdera, Doña Moño ausarta. Nola duzu izena? Oso galdera interesgarria, bai, benetan. Nire izena Doña Moño da. Primeran oso ondo! Bigarren galdera. Doña Moño karismatiko horrek, esaidezu, zertzara, gizona ala emakumea? Australopitekusa. Bani, neskatxa, gazte eta liraina naiz. Tururu! Atzo zahar neskagarria da horixe. Tira, azken galdera egiteko, azken galdera luzatzeko, ikerketa kazetaritza erabiliko dut. Doña Moño pospola, pompoxa, zenbat urte dituzu? Zer! Txatxua! Dama bati ez zaio adina galdetzen! Kaka egin duzu! Zero purrustero! Mirri eta Txiribiton, zuen txanda. Nire basera, nik entrevistatuko dut basa piztia bat. Orinokoko basurdea. Txiribiton, alegia. Lehenengo galdera. Kontaiguk ide haurtzaroa mesedez, Txiribiton. Kopelax, bai haurtzaro laburra. Bada, orain gaztaroari buruz hitz egingo dugu, gaztaroa ez da gaztaren aroa, baizik eta gaztearoa, bada, baina mesedez hitz egin lasai berba patxadatxuz, eta, denbora basaukagu ezago preserki.
Ja, jubilazioa besterik ez zaigu geratzen, beraz, jubilazioari buruz prestatu daukasun guztia esaiguzu mesedez, guzti. Beraz, hau ez da entrevistatzea ez diagu balio, entrevistatzeko. Hau ez du gure generoa. Zero, txiribitero. Bueno. Taktika aldatuko dugu, Taktika aldatuko dugu. Albiste aurkezpena probatuko dugu. Txirri berri. Bai, Doña Muño Estudiosoak Euskal Herriko persona inteligente eta ederrenaren saria irabazi du. Gora, Doña Muño! Kuala Lumpurreko erregeak Doña Muño zoriondu du irrati modernoa inauguratzeagatik. Viva Doña Muño! Efemerideak! Gaur, Doña Muñok urteak betetzen ditu. Eta zenbat urte betetzen dituen? Debekatuta dago nire adinari buruz hitz egitea! Zero parrandero! Zuen txanda! Txiribiton gure txanda, Telemirri News! Notiziak. Zailak ondartzan, bainoa debekatu egin dute Pepitxo Lotxabakoa biluzik ikusi dutelako bertan. Lekuko batek honela deklaratu du. Copelas Pepito DiCaprio, Atención! Doña Muño paleotilitikoan jaiozela frogatu dute. Karbono 14 froga egin diotelako. Exactamente, Santimamineko Koba Zuloan. Txibiton, hau ez duke albiste eta ez alpiste. Notiziak ere, ez dituk gure generoa. Zero, kalamitero. Ave Maria Purísima! Zuek ez dezue balio lokutoreak izateko! Bekario gisa lan egingo duzue, abisuak ematen, besterik ez! Dindandon. Guardiako farmazia gaur faringitis kalean izango da, eta niri ondo etorriko zait. Mesa nagusia, Txiribiton obispoak emango du! Dindandon. Pepitxok arategia iriki du hemen, zailan. Ezurrak bakarrik duten txuletak nahi dituenak, joan dadila arategi horretara! Dindandon, atasko katastrofikoa! Behi batek kakaplasta erraldoia egin du Azortzi autopistan! Azken orduko faxa. Doña Muño ez da neska gazte eta liraina. Atzo xar burruztaria da! Ikusten, zer esan dizuet nik, atzo jurasikori arriskutsua da. Dinosaurioa.
klasikoa! Bazuek esatari kamorrista juergistak! Noski, baina hori bai, kamorrista juergista onena! Mira, mailako haur guztiak ederki pasatu dugu zuekin. Arratsaldea, beti bat pasa dugu zaila. Ziur aski, seguru, itzuliko garela. Laster arte. Agur zaila, aurren arte. Lagunok entzuten alduzue Peliperen motorra. Brum, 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 brum. Joateko garaia iritsi zaigu. Bai, oixe, beste herri batzuk ezagutu behar ditugu baizue, maletak trenean eta zuen maitasuna bihotzean, noski. Agur den hori, baita zuri ere nagusi. Niri ere agur, ni zurekin noata. Jo, ba, ibili zaitez azkar, bestela geltokiko azken trenak, ies egingo dizu. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Merkurio gaixoak alkondararik ez, nik badaukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo